Ba nik hemen hasteko zornotzarra batu garela, da egia da, zornotzarra izan nazela sasoi baten, baina ni jaio Etxanon egin nintzen. Baina ez, Amorebieta Etxano dalako orain. Orduan, Etxano zan udalerria. Orduan ni izatez, jaiotzez, jaiotza bada oinarria eta sustraia, Etxano naz. Oin, Etxano, Amorebieta Etxano da, zornotzarra banaz, baina lehenengo Etxano. Eta Etxanon Torreburu. Da zuek ba zeuek esango zuen nungoa zarien. Nirea fazile da, ze ni ja, zera, ez da, Etxano eta Zorrontza biek batu orduko ni ja jaiota nengoen, eta zu be bai. Ez da, Mikel? Ni bai, pentsatu, bai, ez jaio garela honezkero, hemen bizi gara behintzat, eta jaio edo ekarri gintu esan mundura, ez da? Baina, Xabier, arrenkurarik ez Zorrontzara Ez, zinetelako, ez da? Ez. Ez, ganera nik Etxanokoa izateaz ganera, ni Torreburuko naz, da Torreburutik, Torreburu goian dago, hau goian dago, da handik Zorrontza, izan da beti guretzat, ba ikusten gendun. Da niretzat Etxano zan neure mundua, baina holan mundua esaten zana, mundua ba hasi nintzanean entzuten mundura urten, niretzako mundua zan Zornotza. Pozu handia, mundu handia zan Zorrontza. Da lehenengo nire esperientzi fuertea eta triunfala Zorrontzan kantuen izan zan, ba, korue, zelan bai, ba, kuadrilla bat, 15-20 mutil Etxanoko, da Zorrontzara etorri ginenean, izan zan esperientzia itzela, ze hemen inok ez zeban holakorik itxaroten, ez da pentsau, hau, gerra oste, gordin-gordin izan ondino, dolan Etxanotik etorriko zan holako, ba, basati kuadrilla bat etorri eta euskeraz kantetan tabernari taberna eta abendue, da izan zan, impresionantea, ze jentea, ba, batu egiten jagun, sentimentu eguna, da disimuluan, etorri egiten zan. Danak holan, batzuk kontra be bai, txistu be bai entzun genduzun, baina gehienak alde. Hacíamos kantaldis y había canciones que te rechazaban, tenías que presentar todo y tal, y había canciones que te rechazaban. Yo de lo que he podido leer, yo evidentemente esos años no viví, pero yo he podido leer un poco las actas que hay en la sociedad y en ningún momento he visto ninguna censura. Aunque sí es verdad que sí marcaba mucho quién era presidente o quién formaba la directiva, ¿no? Eso sí que parece que en algún momento era importante. Luego, en lo referente a organización y creación del grupo como sociedad que fuera, pues tenías que cumplir con los estatutos que ellos te decían. No podías ir contra el régimen, no podías hacer no sé qué, no. Bajo la iglesia se podía hacer algo, pero era como grupos parroquiales o algo así. Porque no se podía montar una sociedad así por así. Entonces, amparándonos un poco en la iglesia, pues nos juntamos unos y cogimos un piso que estaba encima del antiguo Batzoki, en Luis Iruengoetxea, en la segunda planta. Sindicato, creo que era. Allí estaba el sindicato al lado, El sindicato al y lado. en el piso de al lado, abajo la Falange, arriba el sindicato y nosotros. Y estamos allí, que esa, entonces eso era de Aranceta, nos alquiló y allí montamos el tinglado. Dijimos, pues bueno, ¿aquí qué hacemos? Pues una revista. Nace más bien por una inquietud de la juventud. En aquel momento pues no había nada en el pueblo. Y era pues, una inquietud de que había que informar al pueblo de las cosas buenas, de las cosas malas. Y de ahí más o menos nació. Sí, dar a conocer un poco las vivencias del pueblo. ¿Qué hace la juventud o qué puede hacer la juventud en esa época? Y entonces una de las cosas que dijimos, pues podemos hacer una revista. Y entonces, ¿de qué se va a componer una revista? Pues de las vivencias del pueblo, qué pasa en deportes, en cultura, en no sé qué. Un poquito, decirles más o menos cosas que vivíamos en aquella época. Gerra aurretik aldizkaria sortu zen. Karmengo Amaren Argia. De herrikoia zan, eta eta arpidedun asko eukazan. Gero, ba, gerriak, ba, itxo egin eban aldizkari hori. Gero ostabe hasi zin erdia eskutuan Karmengo Amaren Egutegia aldizkarien izena kenduta, da ostabe galazo egin ban gobernuak euskera utzian egonelako. La mayor dificultad fue el euskera. Sí. Y los artículos en euskera, pues que no dejaban. No dejaban, pero se escribía. Ahí el artista era Juanjo Arrieta, ¿eh? Entonces aquel es el alma mater de todo esto fue aquel, el que revolvía todo y tal. Y claro, se empezó así hasta que nos pararon. Ya se cansaron, se conoce que se cansaron de los artículos, sobre todo los de euskera, y nos cerraron la revista, nos enseñaron las esposas, dijo, os esposamos y al trullo, o dejáis o vais al trullo todos. Pues, y ahí se acabó. De aquí ya. Sí, porque cambió de nombre también en los últimos, no era Sirimiri Zornozano. Irrintzi. Irrintzi, el Irrintzi. Sí, también era muy difícil hacer artículos en euskera, porque el euskera estaba muy perdido también aquí. Y entonces recurríamos bastante a los frailes. Y ellos nos escribían también algunos artículos de temas de, pues más o menos religiosos o de formación más o menos ética, o como esto, de antiguas costumbres. Orduen, kontzilio aurretik da kontzilio denporan be bai, hasieran, dana latinez egiten zan. Aita Santik da kerexetak, evangelioak, irakurgaiak, mesakoak, ba, euskeratu egin ebezan. Eta larran hasi ziran ja evangelixue eta mesako irakurgaiek, bibliakoek, euskaraz egiten ja 1973an, kontzilio denporan. Nik behintzat ikaskuntza guztia nirea izan da gaztelaniaz, ez zegoelako aukerarik euskeraz ikasteko momentu hartan ezer. Ni gogoratzen dut, bueno, igual ja nire garaian ez, ni ja, ba, 70ko belaunaldikoa naz, ba, da, baina bai aurretik nire neba da aizta, ba, bai beti kontatzen zabien hori, ba, nola, ba, ikastolan pixka bat, ba, legez kanpokoa zan, totala, orduen, inoz inspektorea zetorrenien, ba, orduen jartzen zutela Francoren argazkixe, banderak, danok umiek ikasi behar zuten, ba, himnoa, Espainiako himnoa, da gelditzen zirela danok, izaten zan jaiegun bat bezala, zesan, katxondeo Bai, nik gogoratzen dut hori. Jakin Ikastolan nengoela. Sufriduko zuten, baina umientzat zan egun Bai, jakin behar zendula hori badazpadan, ez da, eta suertatzen zan, ba, igual, egunen batean, ba, esaten dela, ba, urten bagara patiora, abestuten, bandera eta guzti, de, ba, seguramente baten bat etorteko zalako, edo etorria zalako, edo, bai. Guk aldiz, nik Larrean ikasi neban 8. mailara arte, eta barikuro ohitura zan, bukatzea astea, ba, himnoa kantatuz da formatuz patioan. Ni bai gogoratzen dut, 4. mailan E G Ben eduki genuela ez dakit ze asignatura zaren, ez gogoratzen. Baina kuaderno bat betetzen genduan eta urtero egoten ziren holango jai nazionalak, ba, el día de la Hispanidad. Eta han margosten gendun edo zeo zer ipini banderatxu ez da zer da hor, eta gero azaldu egun horrek zer adierazten duen edo ze esan nahi zeukan. El día del Pilar, el día de no sé qué, orduen danak ziren holako jai bereziak, el día del alzamiento nacional. Lehenengo jaiak la Asunción ziren, gero Larrako karmeldarrak, ba, inposatu edo, bueno, beraien, influentziari esker ipini zan Carmen eguna be bai. Eta orduen horregatik izan Carmen eguna, Asunción eta Santiago, Santiago patrón de España. Eta gu gogoratzen gara frankismoko jaiak zelan izaten ziren eta oso ekintza gitxire bajatzen ginen Santanatik. 75ean boikot bat antolatu egin zan kuadrillen artean, eta orduen asanblada, klandestinoak eginez, Guardia Zibil etortzen zan asanbladak apurtzen, San Isidro gogoratzen dut, nire koñata Peronea apurtu zuen ihes egiten Guardia Zibiletik, eta asanbladak egiten ziren, edo han, edo Peñalemonan, edo, ba, pentsetan, ze jaiak nahi genduzen, ezta? A mí lo que más ilusión me hace y todo lo que pasó allí es que todas las cuadrillas, de todos los pelos, de todas las ideas, nos juntamos. Yo es que nunca más he visto en la Amorebieta, cada uno luego va a su bola, no sé qué, pero en aquella época, oye, cada uno tenía más su ideología y demás, y entonces había de todos los pelos. En el Chili convivíamos un abanico en el que estábamos todo el pueblo. Así es. Allí nadie preguntaba de tú de dónde eres, de quién eres, como... Es así. Efectivamente. En el Chili. Nosotros nos juntamos al carro cuando todas las reuniones eran en el Chili. Eso. Amorebieta ha cambiado durante estos años muchísimo. A nivel urbanístico, a nivel cultural, a nivel deportivo, en todos los aspectos. Y a nivel urbanístico, yo diría, pues, de los cambios más fundamentales que hemos tenido fue la obra que se hizo en el río. La draga del río, eso fue lo que ha posibilitado que Amorebieta exista tal y como es hoy en día, ¿no? Que muchas veces nos olvidamos, ¿no?, de esa perspectiva, ¿no? Porque antes cualquier comerciante de Amorebieta todos los inviernos estaba con miedo de que su negocio fuera engullido por las aguas. Zoritxarrez gertatu ziren herrixen 1993ko ur-xolak. Da herrixe zelan geratu zan, batzuk igual ez die gogoratuko, gaztietik zenak ez dabe ezagutu, baina hor dagoz argazkiek ikusteko, da halan itxita gero herrixe zelan astiro-astiro garai hartan barriztu zan, altxe zan eta garbitu zan herrixe. Da hori zan Enriken garaian. Gogoratzen naz, traktore batzutan, ez? Ibiltzen zan, garbituten bera Bai, makinista. Makinista egon zan. Eta dagoz argazkiek, bera makinista dabilela, halako traktore bataz. Eta hain, azkar garbitu zen herrixe, ez bera bakarrik, noski, ez? Ez, biztanlegoa da danak, orduan egon zan etorteko lehendakaria Garaikoetxea, egon zan, eta gero laguntzak emoteko, eta, ez? Etorri zan biziketan, ikusten zela gelditu zen, ez? Eta orduan Enriqueri, ez, esan genion, Enrique, para un poco, porque va a encontrar todo limpísimo, ¿no? No limpies tan rápido, es que esto, vale, ez? Ez ba esango duen, bueno, hemen ez teuri biher, ez garbiketarik, ez laguntzarik. Luego vino también la variante, que nos quitó el tráfico pesado. Gogoratu behar gara, egunean pasetan ziren 16.000 behikulotik gora, Zorrontzatik. Da, bueno, herrian San Miguel da San Pedro kalien bizi zirenak garai hartan nahikoa sufritu ziren, nahiko. Nosotros decíamos en 1992 que queríamos demostrar que Amorebieta era algo más que un cruce, porque nos llamaban Amorebieta es el cruce, y nosotros sabíamos que no era solo un cruce, que era más, ¿no? Y el objetivo siempre ha sido demostrar y sacar aquella gente y aquellas actuaciones y aquellas asociaciones que existían en Amorebieta y que hacían cosas, y para demostrar que éramos mucho más que un cruce, ¿no? Los comienzos de Markeliñe fueron, yo creo que por una inquietud, podríamos decir, cultural de un grupo de amigos, entre ellos Joserra, yo y más gente. Y Se nos apareció de repente esta idea del teatro de una manera azarosa y la verdad es que nos entró muy bien. El teatro nos daba la oportunidad de dar rienda suelta a la creatividad y empezamos de una manera, pues, muy autodidacta, con mucha ilusión y bueno, pues, intentando copiar, absorber de lo que había, de lo poco que había, formas de aprender, formas de expresarse. Yo no conocía la danza en el aspecto que luego fui conociendo como parte del folclore euskaldun. Me incorporo ahí porque hay una serie de jóvenes del pueblo y empezamos a ensayar en los frailes, en aquel tiempo, los bailes que fui conociendo, los de la zona del Duranguesado, empezar a conocer la dantzari dantza en sus tres variantes, aunque luego nos quedamos con una de ellas. Recuperamos un poquito eso, recuperamos la fiesta de Olentzero, recuperamos cantar un poco, dábamos clases de euskera. Fue la primera sociedad artístico-cultural, ¿no? Porque no es la coral, nosotros estamos acostumbrados a la coral, no, a la coral no, a la sociedad artístico-cultural. La coral es una actividad dentro de la sociedad, ¿no? Y como apuntaba José Mari, yo también leo que se daban clases de euskera, el cine que dabais vosotros, Sí. También tenía una biblioteca. En las teatro. Había teatro. Había teatro, ¿sabes? En fiestas de Amorebieta, en el cine, en el telecine Celayeta, en el antiguo cine Celayeta, se hacía una obra de teatro. Para nosotros de chavales era una semana antes ver Los Gigantes en el escaparate del ayuntamiento. Pero estaban todo el año allí, puestos. Sí, pero luego les corrían, les vestían de nuevo y tal, la parte de abajo, Acojonado. y era, ya venía ya la órdiga. Pues eso, el día 15 se hacía un chupinazo, no había pregón y eso, y se echaban globos de papel, con alcohol, los fuegos artificiales, el día Santiago, pues eso también. Tamborradas ya había, tamborradas hace 70, 80 años había en Amorebieta. La tamborrada la inventaron, la tamborrada Amorebieta, la generación de Enrique Rentería y Una gente, por no sé qué motivo, alguien que vio la tamborrada o alguien que oyó y tal, oye, en San Sebastián, plan, plan, plan. Bueno, la cosa es que se decidieron y fueron a San Sebastián y vieron la tamborrada. No sé quiénes fueron, si 3, 4, 5, 6, ni en qué medio de transporte. La cosa es que volvieron encantados. Para mí una gran ilusión, una gran ilusión. Yo estoy orgulloso de haber dirigido la tamborrada, o sea, sí. Más que nada variado igual en tema, en pues eso, en canciones que se tocaban más, ¿no? Pero si no, todo se ha mantenido, ¿no? Pues el tema de lo que hemos hablado antes de cocinero, fusilero, tal. Tamborrada hasi zan lehenengo urtietan gizonezkoa bakarrik izaten. Hasi ziren neska borrokatzen eta lehenengo lortu zuten antortxerak izatea. Eta bigarrenez lortu zuten tanborrerak izatea. El pueblo sale a ver la tamborrada. Yo creo que para mí es un acto de hermandad, yo lo vivo así. Gente de diferentes edades, de diferentes cuadrillas, se junta para ensayar, para hacer música juntos, que eso une mucho, y yo creo que salimos al pueblo para brindar eso al pueblo. Sartu ziren ekintza berri batzuk izan ziren. Aittitte amamen eguna, orduen, jaietan ez zegoen ezer bereziki adin horretarako. Eta nik gogoratzen dut hori izan zela lehenengo urteko ideia bat. Gero, tamborrada berreskuratzea, ezin zen beste ideia bat. Gero handik 2 urtera edo 3 urtera izan zen umeen tamborrada. Da Verbena Camp, pixka? Verbena Camp, egia da. Verbena Camp, bai. Ordura arte ekartzen jaietan egoten ziren berbenak eta romerian. Baina Verbena Camp horrela ipinik ez zegoen, hori ere barria izan zen. Gero, kuadrillen arteko lehiaketa gastronomikoren bat era. Jo, ba, nik gogoratzen naz, Marmitako, ba, gogoratzen naz, justo kuadrillan lehen txalenga zan, bost froga egoten ziren hor, froga desberdinak, herri kirolak, tronkokrosa, ez dakit zer. Eta horietako bat Marmitako zan. 92, ni gogoratzen naz, holan, 92a parte hartu egin izaten gendun Marmitakon, eta gogoratzen naz, lehenengo izan zan, lehenengotarikoak, nik gogoratzen dutena urte batzuetan egiten zan hor Nafarroako zentroan. Eta arinago parkean. Eta parkean. Zelaietan. Bai. Parke zaharrean. Da Nafarroako zentroan handik garen erabil barik egoan, eta hantxe barruen aterpean egiten gendun, eta hortxe hartu gendun 18 kuadrilla. Bai. Eta hori hortik atera gendun kanpora. eta no afari be izan zan. Eta hori erabaki zan afaririk ez, eta bazkarira, eta hori pasa zuten, ba, hori, 95, 97tik. Hortik ja hasi zan, urte baten 2000garren urtean, bueltan 2001, esango nuke nik erabaki zan, ba, apurtze Marmitakoekin eta paella egitea, urte baten paella txapelketa egin zan, eta hortik aurrera erabaki zan, hemendik aurrera beti izango dala Marmitako. Parkean egiten zan, eta asko jota, 25, 26, 27 kuadrilla izaten ginen. Eta hor, gogoratzen naz, udaletxearen diru laguntzaz, ipiniten zala atune, platerrak eta ogia. Eta gero, ba, bueno, sagardo apur bet eta hori. Eta bat batean urte batetik bestera, ez dakit zer gertatu zan hor 2000 eta zer esango dugu? Bai, hortik. Bai, hortik izango zen, bai, 10 urte badarba. 10 urte ja badarbaz, ja. Ja, Bai. Ja, 500etik gora, ja, hasi ziren, 2008, bat batean, prum! Nosotros hemos sacado a personas diversas, desde gente que fabrica helicópteros a gente que trabaja con la industria del cine en Hollywood, a escritores, a poetas, a deportistas, cocineros. Andres Espinosa zan nire aiten lagun handiena. Handiena. Hor ikusten dut liburu bet, hor dau bere zerak. Da Andres zan gure Javier, nire anaia nebien aite bitxi, Andres Espinosa. Da esatu, zelako suerte eduki dut, ipini uste Francisco Javier Andres. <laughs> Ba, bueno, ba, guretzat Andres Espinosa ba, nire adineko mendizaleentzako da, bueno, guk adinegatik, ba, bueno, ez dugu ezagutu bera, ez, da bere garai, eta, bueno, dakigune da, ba, irakurtzen dugune, edo entzuten dugune, berataz, da, bueno, batez ere irakurri, ez, hasten zara bere geuzek irakurten, eta, bueno, gaur egun be, bueno, ba, impresiona egite dotzu asko, ez, da, azkenean, ba, bueno, bere garaien erabili zituzen baliabideak, ze, claro, ez zan joaten, espedizioan eta diru askogaz, eta joaten zan, berak aurrezuten zeuen, lau gerlekoakaz, eta bere konture, bera bakarrik, eta, bueno, da, garai hartan, ba, bueno, ba, jo, norrek, ba, beste batzuk mugak ikusten zituzen lekuetan, ba, bueno, ba, bere garaien, ba, Mont Blanc edo Cervinon bakarrik egotea, ba, pentseu be zerien egiten, ez? Da, bera, ba, bueno, muga horrek besteak, eukiten zuten muga horrek, ba, apurtzen zituzen, eta, bueno, da kristolako ekintzak burutu zituzen, edo Kilimanjaron bertan, no, norrek lehen egon gara berbetan, ez? Garai hartan, Kilimanjaro mendi bet existiten dala be, jakitea be. Haitzetan lainoen artean, ortoziak egoten. Ni dakiala eurek hartu eben neure kantu bat haitzetan. Eta, bueno, oso izan zan hori, ba, Oso oroitzapen polita, ze gero nik koralangandik eta beti jaso dut, beti sentidu dut maitasuna, ezta? Eta nik beti sentidu dut, ez bakarrik herriko abesbatzarekiko, ez da, baizik eta kantatzen dauen jendearenganako nik empatia totala dekot, ez? Hortan sinisten dudalako, ez da? Eta orduan egun hori oso polita izan zen, eta gaina gaur egun, haitzetan segitzen dabe kantetan, baina orduko bertsio baino askoz politxagoa da, esan, politagoa musikalki, ba, katalan konpositore batekin dauelako halako bertsio ederra ederra. Sugarrik ez dozulako datozen joan. Eguzkiak emon daien indarra eskueri. Zori gaitz eta barrontz, hau mendiko basoetan. Haitzetan lainoen artean, ortoziak ibiltzen. Hazia barruan ernetan, jatorko nahi berba. Andoni be, gure mutilen ninak izen lagun handize, hombre, gizon bat, espeziala. Andoni. Y llevó el nombre de Amorebieta por todo el mundo. Sí. Por todo el mundo. Amorebieta cuarta. Gaztetan hasi zala ja bere, bai, ba, palagaz, bere lehenengo palazoak emoten, eta bueno, gero ja nagusietan, ba, afizionauetan be oso ondo ibili zala, irabazi zauela, txapelketa pilo bat, eta azkenan debut egin zauen, eta debute zauena be bai, lehenengo mailan ibili zala, ez? Ez dakit, hiru edo lau Espainiako txapelketa irabazi zauela, ba, pelotari onenakaz. Eta gero, ba, bueno, badago hor tarte bat, gaixotasun bategaitik, 10 urte egon zala jolastu barik. Eta 10 urte pase zirenean, ba, berriro hasi zan palan eta berriro, mailan, ez? Da nik, ez dakit, jode, hori iruditu eta gauze bat, 10 urte zauz geldi, lehenengo mailatik parauta 10 urte eta 10 urte Gero, barru, berriro maila horretan egotea. Ba, doaiak, igual hori, bai, horretarako bai. doaiak eta, Bai, bueno. ba, beragaz jolasten egon ziren guztiek ja itxite eta bera berriro, ba, maila horretara heltzea, ez? Eta gero Mexikon egon zan jolasten, Madriletik eta be ibili zan. Gure aitek esateuen, bost kontinentietan eukezala kuadroek. Bat edo bi edo zazpi edo 11, Bai, batan bat? Ba, baten bat eukela edo, bai. Nik esan dut, oraindikuz kras batzuk hemen, baina... Bai, honek. A ber, erre txiki bat. Bai. Egiteko. Da beti zerbait Da. deko zen, eh? Bi oso onak. Oso onak. Oso, oso onak. Da, munduen, ba, dolorie, Zorrontzako erretxen izena, mundu guztia, no? Guk eroan dut, baina, berton, zertu behar, Ba, guretzako erreferente handi batzuk zarie, ez? Azkenean, geu zeuek hasi gara eta herrixen dagoen kultura gastronomikoan errudunek zentzu honien zeuek zariela, ez? Nik, txiki txikitatik, ez? Lehen bego asko metaten euena. Ba, beti joan izen gara, ospakizun guztiak eta danak egiten, ba, zeuenera. Beti, orduen guretzako oroitzapen ederrenak, zeuen etxien dekoguz. Nik, beti buruen egiten dut, ez? Ba, domeketan, aite guen, aite zeu zer hartutenan zeuenera, eta ne akordetan telebiziorik ederrena, kanal ederrenagaz. Zeuen, mariskuek eukiten zeuen den vitrina guztixen, han ume guztiek egon nintzen tontuen egun moduen. Baina gero akordetan ez be bai, kanpoan eukiten zenduen figuriaz be bai, eta gero batez be, ba, bueno, ez, ospakizun handixenak etxien, ba, beti, ba, zeuen etxietan izaten zala beti, eta, bueno, ba, guretzako importantia izen dela, nik beti esaten dut, nik bokazioa ez dutela edukiko zinero moduen, niri gusteu izen jatena izen dela jatie. Eta beitu, etxien ondo iten zan, baina zeuen etxietan ikasitxekuek be bai ziren, así que, errudunek zarie guk, gaur egunien, eskatzen ibilki bai. Eta gaur egun ba, referente moduen jarraitzen dut apurtxu bet, ba, Euskal Herriko gastronomia edo Zornotzako gastronomia asko izen da ehiza, ezta? Kojoan hasi izan Juantxu ehiza lantzen, han ikesi jakue, gero berak egin jau ehiza, eta Bizkaia mailan jente asko etorria bai Zornotzara ehiza jaten. ¿Querías comer una chuleta buena? Gorritxo. Gorritxo, sí. Era la más famosa. Cándida. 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 El de Larrea, Propi. El Propi. El Felisa, la de León. La de León, sí. Las dos hermanas. Pues eso que conocemos nosotros, y luego en mismo Boroa, pues estaba la Rubia, mis tíos Chosna, nuestra casa. Bueno, en el Cojo y en el pueblo, Gran Premio Primavera, era Gran Premio Primavera, no tiene que ver nada, bueno, no tiene que ver nada, nada. Teníamos un hospedaje, pues como os he dicho yo, dos filas y al fondo una bañera y un esto, y se hospedaban, y en el primer piso estaban ellos, y arriba que teníamos el camarote donde colgábamos la ropa, ahí estaba el mecánico arreglando las bicis. Eskerrik asko, honantz hurbildu zaren guzti hori Udaberriko sari nagusi hau ikusteko, Gran Premio Amorebieta. Hor ikusten dugu, Hortensio Bidaurreta, Jesus Loroño, Barruti anaia Cosme eta Anton, Felipe Alberdi ere bai. Eta une honetan, 9:00 puntu puntuan diranean, irtera hartzen dabe txirrindulariak, aupa mutilak! Hemen jarraitzen dau tropel nagusiak, barrutiatarrak Cosme eta Anton aurrean dituzela, euren etxondotik pasatzen dira une honetan, Harrihanditik Montekalborako bidean. Hasi dira erasoak Montekalbo maldetan gora, hor ikusten dugu besteak beste, Patxi Gabika, Eusebio Vélez, Joaquin Galera, Txomin Perurena, Lasa anaiak, Jose Manuel eta Miguel Mari, Eulalio Garzia ere bai, eta abar luze bat. Aquí a punto de coronar en estos momentos Autzagane, ahí vemos en cabeza del grupo a los Marino Lejarreta, Julián Gorospe, Fede Chave, Iñaki Gastón, Mikel Zarrabeitia, Roberto Laiseka y un largo etcétera. Eta hemen ikusten dugu txirrindulariak herritik pasetan une honetan, tropela luze-luze eginik eta aurrean ikusten dugu une honetan Juan Fernández, Miguel Indurain, Perico Delgado, Álvaro Pino, Loran Jalabert, David Etxebarria, Carlos Sastre, Unai Etxebarria, Igor Astarloa, Jesus Montoya eta abar luze bat. Azken kilometroa sartuta txirrindulariak herri barrutik hor ikusten dugu lasterketaren buru Pello Bilbao eta Gorka Izagirre. Nun ikusten diran aurre aurrean Alejandro Valverde, Beñat Intxausti, José Herrada, David Belda, Amets Txurruka eta abar. Tú has dicho que el CAS. Yo recuerdo que venía el Ferris. Solían venir el Fagor y el Ferris. Lo que más es el Ferris, yo recuerdo Hombre, el Ferris yo muchísimo. ahí le conocí pues a Pérez Francés y a muchos corredores antiguos, a los Vidarretas, pero entonces era el Ferris, el de los calcetines que le llamábamos nosotros, que nos traían un montón de calcetines. Oye, ¿y qué apuros pasábamos? Porque como corrían, había que poner el desayuno, No, pasta, pero a las igual 4 de la mañana. Y, bueno. Antaño, pues el ciclismo, la clásica de Amorebieta era, pues como era antes en el cross, pues una fiesta. El fin de semana se de fiesta y íbamos todos a Montecalvo o en tu caso vías del balcón. Sí, no, nosotros íbamos a Montecalvo temprano para coger sitio, porque si no, no tenía sitio para hacer chichi. Y era una pasada, todo el mundo, ¿qué? ¿Quién va a venir a correr? ¿Qué? No sé qué, ¿a qué hora vais a cerrar? ¿O qué? No. Ah, porque íbamos a llevar no sé qué y no sé cuántos, y a Uchagane y luego como así no sé qué. Y era al final era un festejo. Sí, porque en el pueblo era, todas las cuadrillas era lo primordial, se buscaba la cuadrilla, se iban, normalmente se hacían 3 subidas a Montecalvo, se iba a Montecalvo y luego se venía a bajar la meta y eso se procuraba bajar. Algunos se quedaban allí, pero la mayoría de la, era un día grande. Los partidos contra la Arratia, la Cultural, el Baskonia y todos estos, solía haber 900.000 personas muchas veces. Sí, casi todos los domingos. Los horarios eran diferentes, se jugaba a las 3 de la tarde, y el campo. Se llenaba la preferencia, el ambiente que había en la preferencia, siempre procurábamos jugar la segunda parte a favor en la preferencia y solía haber un ambiente muy grande. La gente participaba más de lo que es ahora. Era un ambiente festivo y luego después del ascenso no te digo nada, la celebración que se hizo, Urritxe estaba completamente lleno, se llenó el campo, toda la gente saltó al campo, todos los chavales, la gente con pancartas, se vivía el fútbol mucho más directo que es lo que es ahora. Se sentía con los jugadores, estaba el equipo, la gente con el equipo a tope. El club de atletismo lo fundó, lo creó Miguel Bilbao, ya fallecido hace 4 años, y el cross ya era anterior, bueno, el cross, no tal como se concibe hoy en día, lo que se hacía era una carrera en las calles del pueblo, ¿eh? El cross el próximo 6 de enero, si Dios quiere, va a hacer la edición número 65, o sea que es bastante anterior a la fundación del club, que es el 60, ¿eh? Pues yo creo que, a mí por lo que me contaba Miguel, se fundó dentro de lo que era el club de fútbol, que yo creo que entonces tenía la sección de fútbol y la sección de pelota. Y yo, a mí por lo que me decía él, había otras secciones que poco a poco se fueron independizando. Creo que la de baloncesto no, porque la de baloncesto yo creo que la fundó José López, con Iñaki Rentería, pero más tarde, y creo que aparte de este tema. Nosotros vamos a decir, pues bueno, pues hemos montado una especie de espectáculo con, pues al final con un equipo en la élite dentro de lo que es Amorebieta, y bueno, pues la gente va a ver ese espectáculo, pues hay 5 americanos y tal, pero el ambiente es diferente. En los años 70 hubo una explosión de todo tipo, explosión política, explosión social, explosión de ilusión, que de alguna forma posibilitó que muchas de las iniciativas y muchos de los grupos y muchas de las asociaciones, pues de alguna forma tomaran forma y bueno, cogieran fuerza, ¿no? Yo creo que la mayor parte la mayor fuerza fue de aquella época. El entramado, ¿no?, social y cultural y deportivo que hay en Amorebieta, que yo creo que es, y no sé lo que hay en otros pueblos, pero a mí el que hay aquí me parece importantísimo, ¿no? Eran los que te empujaban y te obligaban a hacer cosas, ¿no?, que tú, pues, no veías, porque no veías más que una parte, ¿no?, pero no te dabas cuenta de toda el entramado, ¿no?, social y cultural y deportivo que hay en Amorebieta. Ese voluntariado arraigado a las asociaciones, ese voluntariado, porque ha sido, ese sí que ha sido voluntario, que ha sido capaz de dinamizar y ser germen de muchísimas de las actuaciones que hoy en día incluso las gestionamos ya desde el propio ayuntamiento, pues hoy en día no sería una realidad si no hubiéramos tenido una sociedad tan comprometida, y los zornotzarras han sido tremendamente comprometidos. Danak osatzen dabe herrie, da danak emoten dabe hori bizitasune. Batzuk arlo baten, da beste batzuk beste baten. Danen laguntza behar da, eta usten dut bakotzena bestien mailako importantzia dekola. Eta danak batera, bat da Zornotza. Yo tenía la suerte de creo que de dar lo mejor de cada uno. Y me dejaron un plan general que se ha ido desarrollando, que le ha dado unos ingresos económicos y una estabilidad al Ayuntamiento de Amorebieta Etxano, que consigues hacer las cosas y los servicios que hoy en día tiene Amorebieta Etxano y la salud económica que tiene el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano. Nos dejasteis unos servicios sociales pioneros, luego los hemos ido mejorando, como es nuestra obligación. Comenzasteis peatonalizando una calle con sus problemas, como pudo ser la Sabino Arana. Continuasteis con Topaqueta. Me encontré con la gran mayoría de los edificios municipales reformados. Entonces, ¿qué queréis que os diga? Me habéis dejado un pueblo con recursos y con posibilidades de seguir haciendo cosas. Pero yo sí, lo que sí destacaría de los últimos 3-4 años en la política, en el ayuntamiento, es la tranquilidad que hay. Es decir, ha desaparecido la bronca. Y ahí yo creo que es mérito de todos. Sí, hemos sido testigos. alguna forma privilegiados, ¿no? Del cambio de Amorebieta, de todo lo que ha sucedido en Amorebieta, ¿no? En primer lugar, yo creo que tengo que decir, y yo creo que compartirán ellos también, que estoy muy orgulloso de ser Amorebieta, ¿no? El pueblo está de maravilla, de maravilla. El pueblo ha quedado bonito y está quedando bonito. Porque antes decían, Amorebieta para hacer un pantano era bueno, y ahora todos tienen envidia de Amorebieta. Los mismos de Durango, del Duranguesado, dicen, jo, es que tenéis un pueblo precioso. Claro. Amorebieta, estamos orgullosos de Amorebieta. Hombre. Pero muy orgullosos. Llevamos el nombre de Amorebieta. Nik azkenean kanpora joeten ez ginen da, jo, ze ondo, zure bizitza ederra da, beti bidaiatzen da ondo da, nik beti esaten dut, bidaiatu bai, baina lo etxien. Eta etxie Zornotza da, niretzako hemen bizitzie, hemen gure izen doaz, alabak benik azaztie, hemen indot bizitxe, eta hemen dekoaz, nik lagunek eta familixe hemen dekoaz, eta ez dut gure mugidu biharrerako baino ez bada. Sontxatik urten garenok, Sontxa bueltetako gogo asko dekuz, ez? Bai. Baina, bueno, baina Bai, ez da, zu bizitza hola kanpoan bizi joan da, zara. ez? Da, kanpora urten garenok igual gehiago nabaritzen dugu, ez? Bai, Ba, hori zelako beti pasa. bizitza dekogun herrien, nik uste dut, bueno, ba, egon danetarik egongo da, baina herri polite dekogu, Bueno, herrixe- ekintza pilo bat. Bai. En cuanto a cultural, que en eso, pues ya esto, la evolución que tiene Amorebieta, sí, además se puede decir que casi cada fin de semana hay un acto diferente. Hay entre una cosa y otra. Sí. Culturalmente creo que ha evolucionado mucho. El parque, ahora en otoño. Pues yo voy andando a casa y suelo decir, vaya parque que tenemos. Yo pienso que sí, comparas tú con Guernica, con Durango, con Galdácano y con todos, y tendrán más habitantes, tendrán lo que quieran, pero pueblo como tenemos nosotros, para mí no. Está clarito. Yo sí, yo el orgullo de pertenencia a Amorebieta sí lo tengo, ¿eh? Yo creo que todos tenemos con el pueblo de cada uno, ¿no? Yo Porque pienso además que si no tenemos fuera así, yo creo que ninguno de los cuatro estaríamos ni en el Udabarri, ni en la sociedad, ni en, bueno, cada uno en su sitio, ¿no? Y luego estamos dos entidades culturales. Fijaros, tenemos un teatro, tenemos el Zelaieta, tenemos otra una escuela de música. Sí, que era Aquí me pueblo, sí. decían que yo vivía en el orinal de Vizcaya. Sí. Porque no se levantaba la niebla nunca. Pero yo les decía, soy de Amorebieta y con orgullo, siempre he dicho, siempre he dicho. Sí. Eta berez Basorontza, ba, bitu, ia 19.000 eta piko pertsona hor gauz bizitzen bertan, herri ondo dago, eta uste dut, jentea etorten bada hona, ez dakit, herri egokitzat ikusten dauelako izango da. Pues yo desde la perspectiva que hace casi 30 años que no vivo en Amorebieta, veo una evolución impresionante en el pueblo. O sea, la cantidad de servicios, equipamientos que tiene Amorebieta ahora, no sé los pueblos de alrededor lo que tendrán o que dejarán de tener, pero a mí me parece impresionante el nivel que tiene Amorebieta en todas esas cosas. De lo que yo viví y lo que yo tenía hace 30 años a lo que ahora hay en Amorebieta, es que no hay ni color. El tema de Aizetara, el tema de las fiestas, de Aizetara, todas las diversas actuaciones que hay en Amorebieta. Primeran dau, osea, oin ikusi eta oin dala 20 urte ikusi ez deko zer ikusirik ez. Osea, bakarrik, kaleak urbanizazioa eta dana zelan, eratu eta antolatu dan, bueno. Ara, lehen entretenu egiten ginen gauzakaz, da oin dau eskure errez hartzeko gauza pila bat eta oso, ni ba, zoragarri ikusten dut. Bai, nik be bai, nik uste dut primerako herria dala, biziteko, Euskal Herri mailan oso ondo kokatuta gauz, Bizkaia barruan be bai, orduan gure herriagaz ni desde luego oso harro sentitzen naiz. Bai, Zornotzarra bai. izateaz. Gainera oso inklusiboa da, eh? Oso, Gure esan, bai, bai. edonor sentidu ahal dala ondo Zornotzan. Traba arkitektonikoak, zabaltasuna, nik uste dut, bai, hori badala. Zornotza da oso leku eskuzabala. Niretzako eta jende gehienek esaten dago hori, ez? Leku oso zabala, oso eskuzabala, eta ondo hartzen ditu, kanpotik datorren jende guztia, normalean, eh? Eta nik uste dut gaur egunien zornotzarrak harro gauzela zornotzarrak izateagatik. Bideak beti dagoz egiteko, baina bai, merezi duen herria da.